Venga, ez dakit, bai, aurkezten ari ez da. Bueno, hor dago betiko gidoia, vale? Eta lehenengoa, bueno, galdetegia badakizue pasatu nuela galdetegi bat, ikastetxe guztiei, hasiera batean bakarrik haur hezkuntzakoei, baina gero, bueno, komentatu nuen, luzatu nahi baduzue baita ere, lehen hezkuntzakoei, batez ere lehengo eta bigarren ziklokoei, ez da? Bueno, hemen daude erantzun batzuk, 28 edo ez dakiz zer, ia erantzun gehiago daude, baina, bueno, hor utzi dizuet pizka bat, nahi baduzue aztertzeko egon diren erantzunak orain arte, bale? Erantzun gehiago daudenean, edo ikusten badu ja, inork ez duela zer gehiago publikatuko, bueno, egingo dut laburpen txiki bat, eta pasatuko dizuet behar bada, bale? Baina hor grisean daukazue haur hezkuntzakoak, pizka bat grisago, eta, bueno, hemen importantea, saldu egiten duzun praktika, zein motatako praktikak egiten diren eskolan, eta lekuren bat, baldin badaude, hori, bilduta edo eskura edo horrelakorik, eta zer gustatuko litzaizuke egitea, gelan edo. Hasiera batean bezatu zegoen hori bakarrik haur hezkuntzakoentzat, ikusteko baita ere dagoela, era desberdina lan egiteko, batzuetan komentatzen dutenean, eske jode, guretzat da material gutxi. Bueno, baina eske baietare beste gauza batzu moldatu aldira, kuizit bat moldatu alda, edo puzzle bat moldatu alda, ipuin batekin edo horrelakoekin, eta gero galderak denon artean ez daki komentatu edo ikusi, ez da, bestera batean lan egiteko umeekin edo baitare. Orduan, aplikazio asko nire ustez bai aplikatu aldira baitare. Eta erabilia haur hezkuntzan, bale? Bueno, hori beterik dagoenean, oso hori beterik dagoenean, egingo dut laburpen bat eta aztertuko dugu eta ikusiko dugu, bale? Eta hemen, benetan, importantea, atzo egon nintzen mukun eta beste ikastetxe batzuetan nagoenean, beti ikusten dut egiten duzuen lana, batzuetan lana etxela egiten duzu eta aplikazio ezberdinak erabiliz eta unitate didaktiko txikiak egiten edo horrelakorik. Eta benetan nien peinaturik nago beti hori partekatzen, duela ez dakit jazen bat, duela bi urte. Prestatu nuen zite bat hori Barakaldoko ikastetxeak hor partekatzeko egiten den guztia edo egiten diren gauza majuak edo horrelakorik, hau dira frogak, nik egin ditu froga batzuk eta ditzen dut frogak egiteko zite hau. Baina zite hori pensaturik zegoen gauza guzti hori partekatzeko, eta benetan, nik espero dut aberia datorren urtean lortzen dugun zeo zer, eta bintzat lan maju batzuk edo unitate simple batzuk, eta unitateak, egiten duan unitateak buruz, nik ez dut pentsatzen betiko unitatea idatzita, ez dakit zer, pan, eta horrelakoa, ez da, bezik, eta benetan funtzionatzen duena. Benetan, gai bat lantzeko, erabiltzen ditut 3-4 aplikazio edo bat edo bi, eta lantzen dut gai osoa. Ja ez da, bestea idazten badut helburuak, hori niretzat benetan, batzuetan importanteena benetan erabilgarria eta mamia esatea. Batek dauka soinua. Jose, bai, adibidez, unitate didaktikoz PBL hori zuzen eta bertak dituzte batuta txinbaldu batean. Baitu. Horrelako informazioa hori badago. Horregatik, hemen egiten bada, esteka bat horretara, ja badago material pilo bat, eta benetan, batzuetan, izan alduko eskatu berari, haiek eta ukate, bai, zango dira. Baina nik hemen adibidez ikusti ditudan lanak genialiko egindakoak, genializ egindakoak, edo kanbak, edo horrelakorik, benetan, ez badaude lan itxelak, eta hori behar bada, ia lortzen dugun pizka bat partekatzen edo. Beitu adibidez hemen online formazio material zite horretan, badago gai pilo bat, batzuk behar bada oso simpleak dira eta jendeak egin dituelako, egin behar dutarik eta egingo dute dozin modutan. Baina hor badaude adibideak, eta behintzat, ikusi aldira ideia ezberdinak lan egiteko eta batzuk erabilgarriak dira, batzuk egin dituzte erabilgarriak. Hemen adibidez, webquest adibidez erabilgarriak egiten badituzue, ezken primeran, hori esateko guztien eskura, baina horrelako zeo seria datorren urtean, izango da behar bada helburu nagusi bat, ez lortzea horrelako zeo zer, hori, azteko hori ikusi alduzue pizka bat, egiten dena,
bai haur hezkuntzan bai gero beste maila batzuetan baita erantzun dute. Gogoratuko diet eskola guztiei, bueno, egin ez badute, bueno, ja baten bate gehiago egiten duen, badatu gehiago esateko, bale? Bueno, pasen egunean Itziarri komentatu zidan, eta uste dut momentu baten izan aldera arazo orokor bat, bale? Ikasleek ordenagailua eraman etxera eta ezin sartu, bale? Batzuetan ordenagailuak gordetzen du sarean logeatu den azkenengo erabiltzailea gordetzen du. Eta orduan jaten zara etxera, jartzen duzu azkenengo erabiltzailea, ikaslea baldin bada, papan, eta normalean badabil, baina batzuetan ez edo askotan ez, bale? Orduan, sare kanpoan gaudenez, logeatu behar gara ekipoan bertan, ordenagailuan bertan, bale? Eta hori egiteko, ikusiko dugu pizka bat nola egin, bale? Hor dago azalduta, normalean ordenagailuek badaukateia sortuta erabiltzaile bat lokalean sartzeko, bale? Normalean da admin premia lokal edo administrador. Baina pasaitzekin hor dago un kristol kopon, batzuetan pasaitza da administrador baitare, beste batzuetan admin premia lokal, beste batzuetan ez da ezer, bueno, hor dago pizka bat eta etortzen den remesa bakoitzarekin, ordenagailu remesa bakoitzarekin, hori aldatzen da, bale? Orduan errezena, ematen diezunean ordenagailu bat ikaslei, da zuek sortzea erabiltzaile bat, bale? Sortzen dugu erabiltzaile bat ekipo horretan, ez arean, ekipo horretan, eta orduan gero logeatzen da, etxean erabiltzaile horrekin, bale? Hemen dago azalduta nola egin, badaude biera, azalduta, nik normalean ikusten dut errezagoa bigarrena, bale? Beste era bat, hemen jartzen duena. Hemen daude paso guztia, baina bitu hemen konfigurazioan, kuentas otras personas, bueno, beste era bat, nik ikusten dut, pizka bat errezagoa, bale? Ikusiko dugu orain momentu batean, venga, este equipo, jartzen duenean este equipo, esan nahi du, hori, joaten nahi zela exploradorera, Windows Exploradorera, eta hor, en este equipo, eskuineko botoia eta administrar, bale? Venga, eta hemen, ikusiko dugu, venga, ja zabaltzen den, bale, hemen badaukago ekipo administratzeko, ez dakit ezagutuko duzuen lehio hau. Bueno, gaur behar bada ikusiko ditugu lehio batzuk horregatik baita ere grabatu, behar bada, administratzeko, Windows administratzeko, kudeatzeko, eta bale, orduan, ez dakit lehio batzuk ezagutuko dituzu, beste batzuk behar bada ez, bale? Bueno, hemen interesatzen zaiguna da, usuarios y grupos locales, bale? Sakatzen badugu, agertzen zaizkigu bi karpeta, usuarios eta grupos. Sakatuko dugu usuarios, eta hemen ditugu, behitu esaten dudana, administrador eta admin premia lokal, badaude sortuta ja, ordenagailuan bertan. Gero, jakin behar, zeintzu diren pasaitzak, bale? Eta gainera, administratzaile kontua da. Orduan, pensatu behar dugu lehenengoz, zein baimen emango diogun ikasleari, bale? Administratzaile baimena edo erabiltzaile baimena. Hori da lehenengo gauz. Nahi badugu ikasleak egitea nahi duena ordenagailuarekin, instalatu eta desinstalatu eta ez dakiz zer, orduan administratzaile baimena emango diogu. Baina nahi ez badugu, bakarrik erabiltzaile baimena, bale? Venga, orduan hemen egingo dugu edo acción usuario nuevo, edo eskuineko botoiaz baitare usuario nuevo, bale? Jarriko diogu izena, venga, ja sortuko dut nik bat hemen, izen osoa, berbala bizenarekin, eta deskripzio bat, hori nahi baduzue. Pasaiz bat jarriko diogu, bale? Konfirmatuko dugu, eta gero jarriko diogu. El usuario debe cambiar la contraseña en el primer inicio de sesión, bera jartzeko, berak nahi duen pasaitza, baina nahi ez badugu aldatzea, bale? Kenduko dugu. Eta horrela, guk ere jakingo dugu pasaitza, eta voltatzen badigut ordenagailua, sartu algara baitare momentu batean, horretan, bale? Venga, hor adibidean jarri dut etxean, erabiltzaile moduan, jarriko dut baita ere etxean, bale? Nombre de usuario, adibidean bezala. Venga, eta utziko dut gaituta, el usuario debe cambiar la contraseña. Vale, crear, eta, suposatzen da, venga,
hemen agertu behar zela ja, berba da ez dakit kargatu behar berriro. Vale, venga, hor dago ja, etxean, vale? Eta orain zakatzen badugu eskuineko botoia gainean, eta egiten badugu propiedades, bueno, hemen ikusiko dugu, miembro de usuarios, bueno, agregar, beste leku batera, venga, a ver, hemen dik egon behar da administratzailea den ala ez. Venga, vale, a ver, non zego, administratzailea, hemen egon behar zen, joan. Propiedades, hemen eman behar genion administratzailea den ala zer den, vale? Venga. Bueno, berba da hemen, administratzaile moduan edo hemen egite badugu, vale, opciones avanzadas, eta buscar ahora, bueno, hor behar bada emango diogu, administratzaile, hemena, bestela joango gara beste alde batetik, vale? Venga, baina, nik esango nuke, hemen zegoela, vale, venga, hemen egon behar zen, benetan oso arraro ikusten dut, hemena emateko, hori, administratzaile esateko. Vale, venga, hemen baldin ez badago, venga, sortu dugu, joango gara beste metodoa erabiliz, vale? Aurrera, configuración, cuentas, otras personas, vale? Hemen jartzen badugu configuración, badakizu hemen dagoela configuración edo, hemen agertuko dira cuentas, eta hemen jarraitzen baditugu beste pauso guztiak, vale? Venga, cuentas, otras personas, aukeratuko dugu hemen, otros usuarios, agregar otras personas a este equipo, beitu hemen ja izan behar dugu, bueno, José Ikate, otros usuarios, vale, agregar otra persona a este equipo. Hemen normalian eskatuko digu, Microsoft kontu bat, baina esango diogu, bueno, ez daukagula, no tengo los datos de inicio de sesión de esta persona, vale? Normalian Microsoftekin daudenez ordenagailuak, bueno, eskatzen du correo electrónico bat. Baina no tengo los datos de inicio de sesión de esta persona. Venga, vale, agregar un usuario sin cuenta de Microsoft, hemen berriro daukagu, sortzeko kontu bat, datuak ez ditugu, baina sortu aldugu, baina normalian agregar un usuario sin cuenta de Microsoft, eta hemen berriro jarriko diogu, vale, erabiltzailea, jarriko dugu orain etxean bi, eta berriro pasaitza. Vale, eta hemen, bueno, jarri aldugu, en caso de que olvide la contraseña, zer egin, eta dakit zer, vale? Bueno, ala, benetan, ez dit eskatzen hain beste gauza, beste batzuetan egin dudanean. Venga, en caso de que olvide la contraseña, venga, cuál era el nombre de su primera mascota, respuesta, ala, katua. Venga, benetan, nik ez dakit zergaitik aurretik egin dut, eta hainbeste ez eskatu, Venga, jarriko dugu hor zer, eta aurrera. Vale, eta hemen daukagu, etxean bi. Venga, eta egingo dugu orain bai, sakatu eta cambiar el tipo de cuenta. Eta hemen bai, izango dugu, cambiar el tipo de cuenta usuario estándar edo administrador, vale? Orduan hor aukeratuko dugu gero, zein baimena eman, ikasleari sartzeko, vale? Estándar ala administrador. Venga, bueno, orduan bi, era daude bi metodo, baina hemen agertu behar zen ja ez dakit izango den Jose Ikate, bale? Sortu duena, aurretik, bale? Jarri diotitzean, baina behar hartu du izen osoa. Eta orduan hemen berriro, sortu duguna beste pausoa jarraituz, bueno, hemen baita ere aldatu aldiogu, hori, rola edo, bale? Administratzailea edo horrelakorik. Bueno, hori da sortzeko, badaukagu sortuta erabiltzailea, eta gero, bueno, badakizue, ordenagailuan logeatzen garenean, agertzen da legioa, eskatzen digu gore erabiltzailearen izena, normalean sarrean egiten badugu IK edo IR, eta gero pasaitza, ezta? Bueno, lokalean konektatzeko, behar bada jakingo duzue, atxego nintzen hartzen pantalla kaptura bat, baina behan agertzen da conectarse a este equipo, ¿vale?
eta orduan sakatzen baduzu konektarse a este equipo, normalean eskatuko dizu berriro erabiltzaile izena eta hori, eta pasahitza, eta erabiltzaile izena bai, hor kontuz, jarri behar da el nombre del equipo, agertzen da behan, leio azpian, normalean hemen adibidez agertzen zait minint, gero ikusiko dugu, minint, barra, edo gidoia, zenbaki bat edo letra batzuk, eta ez dakiz zer, eta gero egin behar dugu kontrabarra, hori importantea, eta erabiltzailea. Kasu honetan, hori sortu duguna, etxean. Eta pasahitza, jarri diogun pasahitza. Hori bakarrik izango da lehenengo aldiz, gero ja logatzen denean agertuko zaio bere izena etxean edo, eta pasahitza sartzean, jazta, sartzen da. Baina lehenengo aldiz bai egin behar da, konektar el lokal, konektar este equipo, eta hori, jarri erabiltzaile moduan ekipoaren, ordenagailuaren izen osoa, zarean agertzen dena edo ordenagailuan agertzen dena, eta erabiltzailea. Bueno, horrela ziurtatzen dugu konektatuko direla. Eta konektatuko direla lokalean, ordenagailuan, eta hemen bakarrik kontrolatu, hori, zein baimen ematen dio zuen ikasleari, Gertatu zaizue, baten bati edo, horrelakorik? Ez dakit, itxiarre jakingo du. Bai, itxiarre komentatu zidan, 3 edo 4 eraman zutela, barkatu, eskegol naiz delegaritzakoekin hitz egiten eta konektatu naiz iaia, oraintxe. Orduan, justu sartu naiz korrika eta hori, bai, nire galdera izan zen ze, hori konfinamendua dela eta utzi ditugu ordenagailuak, hori umeek erabiltzeko etxean, eta hori gertatu zitzaien, ez dakit zergatik, iaz, iazko ikasurtean gauze bera gertatu zen, utzi genituen ez dakit zenbat, eta esen gertatu hau. Berriz, momentu honetan bai gertatu dela, hori esagatuk izan zen nire... Eta nola sartzen ziren aurreko urteotan? Ez que bada hori, batzuetan gordetzen du azkenengo erabiltzailea, eta IR normalean baldin bada, edo ikasera... Idearik ez, ume desberdinak izan dira. Bai, bueno. Bale, baina orain ja irakurriko dut, barkatu eske hori irakurriko dut eta saiatuko naiz egiten. Nik ez du dena den komeni dela, hau egitea, Beitu, eta sortu alduzu erabiltzaile hori etxean, edo ikaslearen izena, edo horrelakorik, eta jazta. Eta hobe behar bada, sortzen duzu erabiltzaile hori lokalean, ordenagailuan bertan, eta orduan, hor bertan kuidatuko da, edo konektatuko da, eta arazori gabe. Baina hori, bai sortu da horretik, Hori da, egingo dituz batzuk eta egingo dugu froga. Bale, eskerrik asko, Jose. Venga, bale. Bueno, utziko dugu zati hau aplikazio eta webgune interesgarria gero ikusteko, denon artean, bale? Ja parte hartzeko guztiok. Eta, honekin batera bururatu zait, leku asko, batzuk aldatzen ari zarete ordenagailu berdeak eta Linux jarri, eta, beste batzuk jarraitzen dute Windowsekin, ezta? Ikusiko ditugu Windowsa arintzeko trikimailu batzuk. Ez bakarrik ordenagailu horientzat, momentu batean baitare, gela ditugun ordenagailuetarako, edo etxean daukagun ordenagailuetan jartzeko, bale? Pizka bat, kentzeko edo askatzeko Windows pizka bat, pizka bat arintzeko edo, bale? Badaude hemen jarrita batzuk, joango gara ikusten banan, eta horrela baitare joango gara ikusten hori, lehen komentatzen nuen, leio batzuk behar bada, gutxitan ikusten ditugunak, edo behar bada konfigurazio barruan daudenak, Windows konfigurazio barruan, bale? Windowsen konfigurazioa badakizu hor dagoela, konfigurazion, bale? Kortanan ere idatzi alda, eta behar bada hori da erabiliko dugun metodoa horregatik dago gorriz idatzi eta horrelakorik, bale? Edo egiten badugu Windows tekla gehi I tekla batera, baitare agertzen zaigu konfigurazioan, ezta? Sistema, dispositivos, telefono, eta bale? Kontu sistema hau eta beste sistema bat ezberdinak dira. Ni batzuetan hor moskeatzen naiz. Sistema zabatzen badugu hemendik agertzen da menu bat, eta gero ikusiko dugu sistema beste alde batetik jarrita, agertzen da beste gauza bat. Venga, jongo gara ikusten, bale? Dauden metodoak edo. Ez dakit batzuk abiltzen dituzuen edo ezagunak diren, bale? Lehenengoa eta nire ustez importantea, batzuk
batzuk egintzen dute nahiko, beste batzuk bada gutxi, baina momentu batean erabilgarriak. Bueno, abioan ejekutatzen diren programak, hau importantea nire ustez, bale? Normalean abioan hasieran ejekutatzen diren programak, bale? Hemen agertzen dira. Nik adibidez badaukat hemen ja Bluetooth aktibaturik, badaukat, hori normalean Windows segurtasuna egon behar da aktibaturik, Chrome daukat zabalik ez dakit eta ez nazka basakentzeko, hor bai dela arraroa. Eta, eta programa batzuk, ez da? Noski, abioan ejekutatzen badira programa horiek, abioan kargatu behar. Eta orduan ja luzatzen da, bai hasiera, Windows hasiera, eta bai gero, noski, funtzionamendua. Programa hori kargatuta izango dute zati bat edo zeo RAM barruan, eta orduan hori moteldu Windows edo. Orduan egin behar duguna da, kendu abiotik programa horiek. Ikusi behar dugu zeintzuk abiatzen diren gure ordenagailuarekin hasieran, eta kendu behar ez ditugunak. Nik sakatuko dut, orduan, sakatu behar dugu beko barran, eskuineko botoiaz, eta egingo dugu, administrador de tareas, ¿vale? Beste era desberdin batzuekin ailegatu alda horra, administrador de tareas, baina, ikusiko dugu zer dagoen ja pizka bat hemen era administrador de tareas. Hemen agertzen dela lehenengo gauza importantea, ¿vale? Importantea momentu batean noizean benbegiratzea, ¿vale? Hemen aplikazionez, zeintzu dauden momentu honetan martxan, ¿vale? Ni badaukat administrador de tareas, hau da, Camtasia grabatzeko, explorador de Windows hemen dago zabalik, eta Google Chrome. Eta Google Chrome agertzen da igoi 36 parentesis artean, behitu, Horrek nik ez daukat 36 pestaina zabalik. Baina berba da, 36 horien barruan daude ditudan estensioak. Horregatik batzuetan komentatzen dut, estensioak oso aproposak, oso erabilgarriak, baina kontuz, memoria betetzen dutela nahiko, bale? Orduan momentu batean erabili behar dira justu beharrezkoa direna bakarrik. Eta aplikazio bakotxak egiten ari den erabilera ordenagailuan. Zenbat hartzen ari den CPU-tik, zenbat memoria RAM-etik, eta zenbat diskoan, bale? Abitu hemen, adibidez, Camtasia, nahiko, 200 mega, baina ezki Chromeek, hori, 1000 bale? Chromeek jaten du, memoria pilo bat, Orduan batzuetan, ikusten baduzu motel doala, itxi pestainak, bada baituzu pestaina batzuk zabalik erabili gabe, itxi eta horrelakorik, eta hori estensioak, justu bada beharrezkoak direnak, bale? Eta hemen daude los procesos en segundo plano, eta bitu zenbat prozeso dauden bigarren planoan, ez da? Batzuk ez dute zer betetzen, ez dago arazorik, bale? Baina baten bada, betetzen duela nahiko. Ikusten baduzue bat asko mugitzen ari dela adibidez memorian, adibidez hemen bitu antimalware, eta amairu, gelditu alda prozesu hori, noski hau ez, batzuk ezin dira gelditu, kontu zibili behar zein gelditzen dugun. Hau da los prozesos, baina hemen, inicio, barruan, hor badaukagu, inicio pestaina horretan, baditugu hasieran abiatzen diren programak. Eta bitu, nik hemen daukat pilo bat, baina desabilitaturik gehienak, desgaituta. Zue begiratzen baduzu, bakotxak izango ditu bereak, ezta? Eta ni hemen joan naiz desgaitzen, interesatzen ez ezkidanak. Hemen nik kontuz adibidez, bitu, Realtek Audio Manager badaukat habilitaturik. Inoz ez du desabilitatu, behar badagin aldut egun batean froga bat eta ia soinua ejekutatzen denala ez. Baina, nik suparatzen dut baiez, orduan, utziko dut habilitaturik. OCS da, sareko programatxo bat hori gon behar da habilitaturik. Windows Security, baita ere noski utziko dugu, badazpada. Eta Google Drive nik daukat habilitaturik sinkronizatzeko beti, egoteko sinkronizatzen Google Drive eta nire ordenagailua. Baina beste guztiak desabilitaturik daukat. Erabili nahi ditudanean, erabiliko ditut. Beitu adibidez Microsoft OneDrive, baita ere sinkronizazioa egiteko habilitaturik egon alda. Baina nik ez dut erabiltzen, oso gutxi erabiltzen dut Microsoft OneDrive, badakizue. OneDriveek
hemen egiten duela baitare lotura bat, bale? Eta orduan, karpetekin, odeiko karpetekin, Google Drive bezala. Eta orduan, horrek eskatzen du denbora osoan egotea, pin-pin, sinkronizatzen. Eta batzuetan, nahiko betetzen du. Sinkronizatu nahi dudanean, abiatzen dut programa eta jazta, eta sinkronizatuko dut. Orduan hemen, bai kontrolatu behar da, zenbat programa dauden ejekutatzen, behar ez ditugunak ezertarako. Microsoft Teams baitare ala ejekutatzen da zieran, normalean, baina desabilitatzen duzu, eta jazta. Microsoft Teams adibidez gainera, habilitaturi baldin badaukazue, luzatzen da nahiko, kargatzen, eta gero beteko du memoria, bale? Hori, begiratu, ordenagailu bakoitzean, begiratu alduzu gero gehirakoan, edo etxekoan, eta ikusia benola dituzuen gauza horiek. Da, desabilitatu, bale? Erabiltzen ez den guztia. Horrekin behintzat abioan irabaziko da abiadura. Ez da ez bakarrik abioan, baizik eta gero hainbeste RAN ez erabiltzeko funtzionatzen ari garenean, bale? Katxe eta sabor, ramarekin badakizu, zer dago, lehenengo gauza, noski, lehenengo gauza ordenagailu bat arintzeko da, edo diska solidoa, orain dagoen aukera, edo RAM handitzea. Normalean ditugun ekipo guztiek eskolakoek badaukate 4 giga. Nik adibidez honetan dauka 8, bale? Nik esango nuke pizka bat ondo funtzionatzeko 8 dela, 4ekin badoaz, baina 8ekin beti joango gara hobeto, eta beti mugituko da hobeto Windows. Ez da bakarrik Windows mugitu behar, baizik eta noski Office abatzen badugu, edo bitu adibidez Camtasia grabatzeko edo erabiltzen du nahiko, orduan zenbat eta gehiago eduki, hobeto. Katxe eta sabor artxiboak ezabatu, hori bada batzuetan egin duzue, baldin bagoaz esploradorera berriro, hemen baditugu diskak, Windows C eta datuak ende, eta hemen egiten badugu propiedades, Windows C unitatean, horregatik jartzen du C2 puntu, propiedades, hemen izango dugu, bale? Liberar espazio. Komeni da noizean behin egitea, egiten badugu hor, zabatuko ditu artxibo temporalak, eta ez dakit zer, hori bada batzuetan egin duzue. Artxibo temporalak, eta, katxe batzuk, eta papera erziklaje baldin ez badaukagu momentu horretan utxik, edo horrelak hori, bale? Eta orduan komeni da, noizean behin ejekutatzea, eta garbi mantentzea ordenagailua. Hori da beste gauza bat, noski, ordenagailua zenbat eta espazio gehiago izan libre, harinago joango da, bale? Baita ere, zenbat eta garbiago egon. Orduan, batzuetan behar bada ikusten duzu, hemen daude, ezabatu aldirenak, bale? Eta orduan, joan aldu aukeratzen. Hor daude batzuk, miniaturas, papera erziklaje, eta bale? Hor joan aldu aukeratzen, zeintzuk ezabatu. Normalean, hemen ez da arazo handirik egongo ezabatzeko batekin, ala beste batekin, bale? Hemen adibidez behitu, limpieza de actualizaciones de Windows, 4 giga. Eta hori da, aktualizatzerakoan uste dituen artxibo batzuk, gero bueltatzeko aurreko bertsiora nahi baduzu. Ikusten baduzu ondo doala eta ez duzula behar bueltatu aurreko bertsio batetara, kendu alduzu. Klik eta kendu, bale? Eta hori, zenbat eta, kenduko direktora ja hor daudenak, zenbat eta garabiago izan dizka, hobeto, bale? Hobeto. Batzuetan bada ikusten duzu nahiko motel doala, sartzen zarete ona, eta giga pare bat bakarrik libre, orduan, horregatik motel, bale? Normalean diska solidoetan, berrietan, importantzia gutxiago dauka, baina besteetan, artxiboa mugitu behar dira lekuz, badaude zatiturik leko batetik bestera, eta orduan, oso beterik badago, ez dauka espaziorik, artxiboak leku batetik beste batetara mugitzeko, eta horrelako gauzak egiteko, eta orduan motel detzen da pilo bat, hori importantea baitare. Zenbat eta garbiago, hobe, bale? Hori, horrengoa da, hori komentatzen ari desena, diska desfragmentatu. Solidoek ez dute behar, normalean, bale, desfragmentatzea. Baina hori behar bada baitare egin duzu, berriro egingo dugu gauza bera, eskuineko botoian zen, eta ez bakarrik zen, bale? Nik adibidez hemen daukat C da sistema,
bakarrik lehen, ez dakit txapa handia ematera zen, esan, baina bera gauza batzuk interesgarria dira eta ez dakit ezagutuko dituzu. Lehen, diska gogorra bi zatitzen zuten eskolan. Orain behar bada ez, orain jartzen dute dana partizio berean. Baina lehen egiten zuten diskan bi partizio. Lehenengoan, eta nire ustez interesgarria da, lehenengoan jarri sistema bakarrik, Windows eta programak, eta bestean datuak, gordetxeko datuak. Interesgarria gauza bategatik, egunen batean sartzen bada virus bat edo horrelakorik, hori normalean joango da sistema, instalatuko da programaren batean edo Windows ejecutable batean edo horrelako batean. Orduan formateatu behar baldin baduzu ordenagailua, formateatuko duzu bakarrik partizio hori, sistemarena, berriro instalatu dana, berriro jarri dana, baina behintzat beste partizioa ez duzu ukitu behar. Hor, virusa normalean ez da sartzen, sistemara doa beti normalean, eta orduan, mantentze dituzu datu guztiak. Gaur egun uste dut bakarrik usten dutela partizio bat, eta C usten dute, eta hor datu guztiak sartu. Baina dirustez hobe dago, hobe da bi partizio eta desberdinetan izatea. Bi partizioa daukanez, momentu batean merezitu egitea desfragmentazioa bietan, ezta? Berdin egiten dugu propiedades, eskuineko botoiarekin, eta hemen baditugu herramientas, eta hemen optimizar, bale? Desfragmentazioa da, eta horregatik ez dira egin behar SS solido diskoetan. Solido diskek grabatzen dute, adibidez, programa oso bat leku berean. Baina aurrekoek, beste diskak, zaharrak, ez duten gordetzen dana leku berean. Gordetzen zituzten datuak, nahaztuta. Nahiz eta adibidez programa bat grabatu, programaren zati bat grabatzen zuen diska zati batean, beste zati bat, beste zati batean, beste zati bat, beste zati batean, eta orduan, gero badoa, cogiendo acceso a todo lo que necesita, no? Baina hori da fragmentazioa, zati horiek biltzea, bale? Orduan, normalean ikusten baduzu eta egin baduzu hori, ordenagailuan, bada ikusi duzu hemen analizar, ikusiko duzu, zaharretan agertzen dela marraz urdinak eta gorriak, eta orduan badoa, artxibo horiek batzen leku berean egiteko el acceso más rápido, ¿vale? Hori baita ere, importantea batetxe dizka zaharretan, solidoetan behar bada ez da egin behar, baina zaharretan importantea noizean behin egitea, harinago hartzeko artxiboak. Horrengoa da, memoria virtuala, ez dakiz zer den memoria virtuala. Memoria virtuala da, diska gogorrean, ran gutxi, batez ere ran gutxi baldin badaukazu, programa bat zabalik dagoenean, beti zurgatzen ari da memoria ran, ezta? Ran gutxi baldin badaukagu, egin aldugu diskan bertan, diska gogorrean bertan, utzi aldiogu zati bat funtzionatzeko ran bezala. Ez da izango hain harina, asko zarinagoa da RAM memoria diskarena baino, ez da izango hain harina, baina utziko du diskan, zatitxo bat, ukitu gabe eta bakarrik erabiltzeko komuna memoria extra RAM, bale? Orduan hor, hemen idatzi behar dugu, kortanan idatzi behar dugu sistema, bale? Eta hor agertzen zaigu ja sistema eta panel de kontrol. Hemen bertan, joango gara konfigurazioen avanzada, hemen dinon dagoen, bitu ja, pantalla, uste dut, konfigurazioen avanzada del sistema, eskuinean, eta hemen badaukagu ja, rendimiento, efectos visuales, programación del procesador, uso de memoria virtual, hemen, konfigurazioen horretan, izango dugu gauza pare bat. Alde batetik, gero aipatzen dut, baina, ja ikusiko dugu. Hemen adibidez, en los efectos visuales, ematen du, baina tontokeria bat, baina baita ere, moteltzen dute ordenagailua, ¿vale? Orduan, hemen badaukagu, dejar que Windows fije la configuración más adecuada para el equipo, eta momentu batean oso zarra baldin bada, egin aldugu personalizar, eta kendu hemengo gauza batzuk.
animaciones en la barra de tareas, animar las ventanas, animar los controles, kentzen baditugu gauza batzuk, oso politak gelditzen direnak, baina errendimendurako behar bada, motentzen dutenak ordenagailua, behar bada kendu ditugu problemari gabe. Edo betu, ajustar para obtener la mejor apariencia, oso polita, baina ran asko baldin badaukagu. Edo ajustar para obtener el mejor rendimiento, ran gutxi baldin badaukagu, behar bada horretan sakatu. Venga, baina hemen, las opciones avanzadas, badaukagu, azteko bi, normalean hauek ondo daude beti, ajustar el mejor rendimiento para programas o para servicios de segundo plano, normalmente para programas. Baina memoria virtual hori, venga, egingo diogu cambiar, hemen normalean badago beti administrar automáticamente, sakatuta, gaituta, administrar automáticamente memoria virtual hori, baina guk egin aldugu un tamaño personalizado. Eta sakatzen badugu tamaño personalizado, hori begiratu ditudan horri askotan, batzuetan batek esaten du zeo zer desberdin, baina normalean gehienek aholkatzen dute hemen jartzea tamaño personalizado, eta tamaño inicial, daukagun RAM, sortzi baldin badaukagu de RAM, sortzi jarriko dugu hemen, eta tamaño máximo ramaren bikoitza. Nik adibidez hemen daukat, badaukat horrela, baina ez dakiz gaitik ez dut aldatuko orain, baina normalean hori gomendatzen dute, nik badaukat sortzi de RAM, jarriko dut hemen 8.000, eta hemen 16.000. Beste batzuek esaten dute, hemen bikoitza eta hemen hirukoitza, hor ez dakit frogak egin aldiren, baina normalean, nik sortzi mila eta 16.000 jartzen badugu, tamaina berdina eta bikoitza, jazta. Zati hori, diska gogorraren zati hori ez du kituko, bakarrik erabiliko du RAM betetzen denean edo RAM falta daukagunean, diska erabiltzeko RAM moduan. Pizka bat hori, ez da izango ainarina, baina bai lagunduko du pizka bat. Venga, efektua desgaitu, horren ikusi duguna, berdin, en konfigurazion, notifikazioa desgaitu, hau ez da bakarrik arintzeko ordenagailua, baizik eta batzuetan, eta ordenagailu batzuetan, badaude denbora osoa notifikazioak agertzen, bin, eta ordua, kenduko behar ditugu, ez da, bestela, Venga, hor daukagu notifikazioa desgaitu, venga, joango gara konfigurazion, orain joango gara hemendik, konfigurazion, eta orain bai hartuko dugu, sistema, Venga, eta hemen agertzen dira notificaciones, agertu behar dira hemendik. Notificaciones y acciones. Venga, eta hor daukagu ya, obtener notificaciones de aplicaciones y otros remitentes, desactivado, eta ya está, Gero aktibatu alditugu baita ere, eta banan aukeratu, zeintzuk nahi ditugun, eta zeintzuk ez, Baina desaktibatzen badugu, jazta desaktibatu dago guztientzat. Eta aktibatu nahi badugu batzuentzat, aktibatuko ditugu. Normalean, notifikazioak, nik batzuetan ikusten dut, hemen baita ere, ordenagailu batzuetan, eta denbora osoan agertzen, eta, kentzen baditugu, over. Eta ejecutatzen ari direnez en segundo plano edo, beti kentzen dute memoria edo errendimendua, Venga, bigarren planoan berdin, bigarren planoan dauden aplikazioak desgaitu, Venga, hemen idatziko dugu cortaran privacidad. A ver, txartu idatzi dut. Venga, privacidad, eta agertzen zaigu hemen configuración de privacidad. Venga, eta hemen cambiar opciones de privacidad, hori dana desgaituta, Nik dena daukat desgaituta, permitir que las aplicaciones usen de publicidad, eta ez dakit zer, dejar que los sitios web ofrezcan contenido relevante a nivel local, dana desaktibatzen dut, eta, baita ere pizka bat, iragazi, Venga, abio bizkorra baita ere hori da bakarrik ordenagailua hasieran hasteko arinago, hori dago en las opciones de energía, orduan idatziko dugu hori, opciones de energía. Joan alda baita ere beste leku batzuetatik, bada
Venga, ahora agertu behar da ja. Venga. Eta hemen hartuko dugu konfiguración adicional de energía, vale? Hemen badaukagu, hori baita ere batzuetan begiratu, noiz amatatzen den pantalla, eta horrelako gauza, bada ja kontrolatu hori daukazu. Gelako ordenagailuan eta etxeko ordenagailuan bada gauza hauek egin behar ditugu, pizka bat hori usteko ordenagailua txukun, eta gero, hortik aurrera ja, hasi jolasten berarekin, bale? Configuración adicional, eta hemen badaukagu ja, planes preferidos, equilibrado edo alto rendimiento, vale? Hemen ja aukeratu alduzu ordenagailu potentea baldin bada, alto rendimiento, eta bestela equilibrado jarriko dugu, vale? Hain bestelako ez bada. Venga, hemen jarriko dugu elegir el comportamiento de los botones, hemen badaukazu baita ere elegir cuando se apaga la pantalla, eta vale? Cuando entra en estado de hibernación. Nik adibidez ez daukat mania esango da, baina este portátil esan beti daukat ez egiteko eser cuando bajo la pantalla, que no entre nunca en suspensión, horrelako gauza. Venga, baina, elegir el comportamiento de los botones de inicio, eta hemen agertzen da activar inicio rápido, vale? Hemen aktibaturik dago. Batzuetan behar bada agertzen zaizue, no se puede cambiar hemen, goian, eta ez daukazue hori, sartzeko aukera, activar el inicio, baina, agertzen bazaizu, badago aktibaturik, activar el inicio rápido, eta orduan, suposatzen da, ordenagailua hasieran arinago abiatuko dela, bale? Venga, gardentasun efektuak kendu, berdin, efektu politak eta ez dakize, baina beti jaten dutenak ran edo. Hemen berdin idatziko dugu inicio. Hora agertzen daia configuración de inicio. Eta hemen bertan badaukagu hori, mostrar, hemen ja jarri alduzuen eduzuena, ez da? Mostrar esta aplicación en menú inicio, hori normalean, activado, baina hemen los colores. Venga, efectos de transparencia activado, desactivatu alda, vale? Ordenagailu pizka bat potente baldin badaukagu, behar bada gustatzen zaigu baita ere gauza politagoak ikustea, ez da? Orduan, txiko dugu dana jarrita, eta jazta, vale? Venga, horrengoa da, vale, malware bilatu, hori noski batzuetan esaten duzu, astiro do ordenagailua, behar bada virusen bat edo malware bat izango du, bale? Ez dakite, gu badaukagu behitu instalaturik beti antivirusa, ez da? Baina normalean etxean, lehen guztiok jartzen genuen beste antivirus bat, ez da? Doan edo ordaindu, kesi panda, kesi horrelakorik. Nik uste dut orain Windowsek daukan aukerarekin nahikoa dela, nahikoa, bale? Pizka bat kontrolatzeko segurtasuna edo. Hemen berdin malware bilatu, idatzi seguridad de Windows. Venga, ahora agertu da ja. Venga, eta hemen ja badaukagu, segurtasuna kudeatzeko, elementu batzuk, ez da? Eta hemen, protección contra antivirus, nozean behin egin, azterketa bat, bale? Egin examen bat, eta ikusi, ara, zeo zer dagoen, arraro, edo malware bat edo. Venga, eta hemen indika aurrera, hori, driverrak eta Windows beti eguneratuak. Driver guztiak, beti eguneratuak izatea. Batez ere ikusten badugu soinuarekin arazoak ditugula, kamerarekin, edo horrelakoekin, USB-ekin, komeni da bilatzea driverrak, bale? Normalean, automatikoki instalatzen dira, eta hori, eguneratu, baina, Eta hemen badago beste bat, Windows, ikusiko dugu lehen zein berzio daukagun, bale? Behar bada egin zueka zein berzio daukazuen, idazten badugu hemen Winber, bale, desaketzen badugu Winber, hora agertzen zaigu, bale? Nik badaukat berzio 20 HB, baina lehen baneukan 1709. Ez dakit zein izango duzuen zuek. Baina pizka bat moskaturi nengoen, hitz egin nuen kaukoekin, eta esan nien, nik ez dakit, baina ni uste dute hemen ez direla eguneratzen ordenagailuak. Ni begiratzen dut eguneratzen datetan eta benetan.
inoiz ez dut ikusten eguneratxe hori berriak daudela, batzuk daude del 20 urtetik, del 2020, eta beste batzuetan ez dakite hori bersioa, Windows bersioa 1709, 1809, batzuk eguneratu, beste batzuk ez. Bueno, haiek esaten zuten baietz, eguneratzen direla, baina esan zidaten, bueno, eguneratuko dizugu zurea, hemendik, egon zen goiz pare bat, eguneratzeko, eta hortik aurrera agertu berzio hau. Baina nik benetan, batzuetan, joango gara a la configuración, Windows-i, eta egiten badugu Windows Update recuperación eta bar, eta sakatzen badugu Windows Update, bagitu hor, nik baneukan beti hori, orain ja gainera aldatu egin da, berzio berria daukadalako, 20HB hori, beha badazui agertuko zaizue pizka bat ezberdin. Baina nik sakatzen nuen hemen buscar actualizaciones, eta beti agertzen zitzaidan errore bat. Eta begiratu nuen hemengo guztietan, eta berdin, errore bat ematen zuen. Orduan ez dakit orain egin dute aldaketa bat zerbitzarian, gauza bada kontrolatzeko momentu batean eskolan, Lehenengo sintoma da, hori ikustea noizean behin agertzen den ordenagailuan, Windows está actualizando, askotan ikusten duguna, etxeko ordenagailuan edo ordenagailu guztietan. O espere un momento, estamos instalando las actualizaciones al arrancar, ikusten ez baduzu hori, ja pizka bat moskeatu, benetan, ematen du, esan nahi du ez dagoela eguneratzen, Orduan, kontrolatu pizka bat eskolan. Eta nik hemen ikusten badut bere historial de actualizaciones, orain behar bada, orain abiatzen ari da bestea, lehen agertzen zitzaidan hori, junio del 2020, eta ez dakit azkenengo aktualizazioa, hemen ja, hau da, haiek egin zutena, behar bada, baina ezke aurrekoak ziren del 2020 eta auskalo. Hori behar bada merezi du bueltatxo bat egin eskolatik eta edo galdetu jendeari. Haizu, ikusten duzu mesua pantailan, Windows segunderatzen ari dela eta ez dakit zer, bestela ez dakit nik, Gainera hor, batzuetan jartzen duzunean Windows Update agertzen da. La organización controla algunos rollos de tu sistema y no sé qué. Ponte en contacto con el administrador. Orduan ez dakit nik zein puntutaraino egiten dituen eguneraketak eta nolakoak. Suposatzen da Windows Microsoftek bi aste hartetan bidaltzen duela bete aktualizazio berri bat. Orduan, baina nik ez dut ikusten. Venga. Beharrezkoak ez diren programak desinstalatu, berdin, berriro, batzuetan ez ditugu erabiltzen programak, behar bada batzuetan beti gordeko dute edo egongo dira bigarren planoan, edo egongo dira pizka barra jaten, edo diska gogorrean espazioa betetxe. Behar bada erabiltzen ez ditugu, desinstalatu eta gelditu bakarrik erabiltzen duzunekin. Hemen beste gomendio bat egon alda, portableak erabiltzea. Portableak ez dira instalatzen sisteman, ejekutatzen dira diska gogorretik zuzen edo pendrive batetik, sisteman instalatzen ez badira, sistema beti egongo da garbiago. Eskritoria zenbat eta garbiago hobe. Tontokeria bat ematen du, baina bai. Nik ikusten dut eskritorio batzu guztiz beteta. Eta bakarrik abioan, berbada ikusiko duzu batzuetan, luzatzen direla kargatzen. Ez abioan bakarrik, baizik eta pantalla kargatzen den bakoitzean, pizka bat luzatzen dela. Orduan hemen oberena da, nik badaukan nahiko. Baina oberena da zenbat eta garbiago izan hobe. Eta programak izan beharrean, guztiak hemendik jarrita, egiten dugu karpeta bat programa zezenarekin, eta hor sartzen ditugu programa guztiak. Eta jazta, baditugu eskura, eta bakarrik izango da klik bat egitea, horretan, besterik ez. Orduan, tontokeria bat ematen du, baina importantea baitare, garbi izatea. CCleaner edo horrelako programa bat pasatu, CCleanerrek egiten duena da garbiketa, ez bakarrik artxibo temporalak, interneten edo esploradorearen historiala, gauza pilo bat, ezta?
baitare erregistroa, garbitzen du, eta orduan horrelako programa bat pasatzea noizean behin, ondo dago. Cortana desgaitu, hori txidizuet esteka bat ikusteko nola egiten den, bale? Cortana, berbada, ez dugu erabiltzen, nik orain erabili dut, baina inoiz ez dut erabiltzen, erabili dut justo hau egiteko idazten edo, baina normalean ez dut erabiltzen. Eta berbada batzuek, portatilarekin edo mikrofonoarekin, erabiltzen dute eta ateratzen diote tekina. Esaten diote, Cortana bilatu ez dakiz zer eta bilatzen du. Baina erabiltzen ez badugu, errekurso nahiko jaten ditu baitare. Eta orduan, desgaitu aldugu, edo desgaitu desinstalatu momentu batean. Venga, eta berdin OneDrive sinkronizazioa desgaitu, ikusten baduzu hemen OneDrive dagoela batzuetan, eta batzuetan zabatzen duzu, eta badago pin, hor bueltaka. Horrek esan nahi du sinkronizatzen ari dela, eta noski rekursoak jaten. Momentu batean, agertzen bazaizu hemen OneDrive, sakatzen duzu eskuineko botoiarekin, eta detener sinkronizazione edo horrelakorik, eta jazta. Eta gero, ikusten baduzu moteldu egin dela pilo bat, berbada luz egon zaretela lanean, berrabiarazi. Deskargatzeko barran guztia edo hartu duen guztia, bale? Bueno, ez daki, berbada pizka bat txapa, baina berbada merezi du baitare, noizean behin, gelako gehien erabiltzen ditugun ordenagailuetan, eta batez ere ikusten badugu, que no vamos sobraos, derran edo horrelakoa, batzuk, praktikan jartzea, eta batzuk erabiltzea, bale? Edo aplikatzea ordenagailuetan. Batzuekin nabaritzen da pizka bat, Bai, Jose. Bai. Oie, parkatu, komentatu nahi dut gauza bat. Entzuten da? Bai. Betu, komentatu dozuna hori, gauza horiek garbitzea, lakatxe, ahonditzea bestea. Nik hori, batez ben, eretxeko ordenagailuan portatila dakat un i5, eta daka 5 urte edo, hori egiten nuen ia egunero. Porque, además, dana, gero ya, el diska gogorra ya desfragmentatu behako dezu, eta Windowsa jarri nuen berriro, abiadura emoteko, aipatu dozun diska solidoarekin, hori guztia konpondo indot. Bai, noski. Entonces, nahi badezue, komentatuko dizuet zer egin dudanik, ze diska gogorra jarri dudan. Vale. Bai, nahi dezue? Bai, komentatu, bai. Badaka tamen, aurkeztuko dizuete zer egin dudan? Venga, vale, egingo dut nik, utziko dio nik, partekatzeari, venga. Vale. A ver, momento, Bai, ikusten da? Bai, venga, hasi zara. Betu, da txorretik bat, Normalian, ordenagailua erabiltzen dut, ikusten da diska, bai. Bai, hori da zaharra. Hori da, zaharra. Entonces, nik endu dindot diska hau, da tera batekoa, eta jarri dut diska hau. Bai. Entonces, gero diska honekin sartu dut en ez dakit nola esan. Kutsa batean. Tampoko kutsa batean, bai. Entonces, oin dakat diska gogorra, baina extraible, de un tera. Bai. Entonces, ordenagailua abiatu, hobetu inda pilo bat, dakat beste ordenagailu bat. Entonces, nahi baldin badezue, utxiko dizue, eta erosi nuen hemen Amazonen, diska, eta gero karkasa hau. Zenbatekoa da erosi duzuna? Tera batekoa. Tera batekoa baita ere SSD, ez da? Bai, ikusi dut prezioa eta handia. Pero, claro, beste soluzioa izango zen beste ordenagailu bat erostea. Pero es que honekin badakat ordenagailu berria. Ez dauka zer ikusi, aldatzen du guztiz. Nahi badezu utxiko dizuet, enlace hauek, eta gero hemen lista agertzen dena diska horiekin, da igual interesatzen zaizue aldatzea etxean behintzat. Bai, utzi. Bai, utzi eta besteok ez izutu ikusi duzuenean eta piko euro, No, ez da garezpia, Baina tera batekoa da. Baina normalean ordenagailu, eta zuk egin duzu moduan adibidez, da? Ordenagailu baterako 250 giga jartzen badiogu, nahiko, berba da. Gero, gainera, baldin badaukazu esterno hori, datua gordetzeko, baina ez da. Baina normalean, tera batekoa da potentea, 200 piko edo 500 megarekin, nahikoa da, gigarekin.
nahikoa da, Bueno, eta merkeagoan. Bai, barkatu, eta gero aldatzeko ez daka zailtasunik, irekitzen da beko Ez. tapa, daka tornillo batzuk, eta gero diska kentzen da, daka klip bat, egiten da klik, eta sartzen da bestea klik. Ez daka... Konexio bat da, eta ez jazta. daka zailtasunik. Ordenagailua badin badauka ondo el acceso, batzuek daukate tapa bat, estalki bat, kentzen diozu eta hor dago diska. Beste batzuek ez desmontatu behar duzu nahiko, baina bueno. Baina bai merezi du, benetan, inbertsio hori egitea, berreskuratzen duzulako ordenagailua eta bihurtzen duzu guztiz desberdina. Eta gainera hori mantenimendu gutxiago, askoz gutxiago. Nik ez daki zergaitik ez den egin, benetan, ordenagailu guztietan, batzuetan berrizten dituzte ordenagailuak, eta horrekin behar bada eskaldatzen dituzte ordenagailu guztiak, total, baina bueno. Nik hori da egiten nuen planteamendua, bitu adibidez ez dakiko hemen komentatu dudan, baina DBH-en komentatu dut eskola batzuetan. Haiek bada dituzte gorri horiek, ez dakit ezagutzen dituzuen Toshiba gorriak, 12 pulgadatakoak, nahiko ondo daude. Eta horiek kenduko dituzte ja, DBH-tik berriak ailegatzen direnean. Eta nik komentatzen diete batzuetan, behar bada merezi du planteatzea gurasoei argi planteatzea, Beitu, 50 euroko inbertsioarekin aldatzen diozu diska gogorra, eta badaukazu ordenagailu bat, hori, umeak lan egiteko. Eta haiei, eman aukera. Eman, haiek aldatu diska, eta jazta, eta geratu ordenagailuarekin, bota baino lehen. Eta primerako aukera izan alda, Ni badaukat horrelako bat, Toshiba gorri hori hemen, badaukat horrelako Toshiba bat gorria, aldatu nion diska, eta primeran doa. Gainera gero jartzen badiozu Linux ja, como una moto. Diska gorrarekin eta Linux, como una moto ba. Eta bitu zenbat urte daukan. Aukera bat da, bale? Ordenagailu batzuk berrizteko edo beste bizitza bat emateko, bale? Eta, bueno, bestea, behar bada, pauso batzuk dira, pizka bat, mira, voltatuko naiz aurkeztera. Pauso batzuk dira behar bada, baina batez ere gure ordenagailuetan, bai txeko ordenagailuetan, bai ordenagailuan, bai laneko ordenagailuan, merezi du noizean behin, pauso horiek egitea eta lortzea zeo zer, bale? Venga, zer du da, eta hogei. Venga, zeo zer gehiago komentatzuko, horri buruz, komentatuko duzu zeo zer? Ramen inbertitzea baita ere importantea, Hori, adibidez, zar batekin, Abele komentatzen zuena. Jartzen badiozu diska gogorra eta jartzen badiozu ran gehiago, badaukaz ordenagailu bat, beste urte batzuetarako. Lasai. Orain gainera, orain aterako, orain importantia badaukate ekartzen dute ja berriek, batzuek, baia bat alboko, USB antzeko hori baia bat edo, baina handiagoa. Eta hor bertan sartzen dira ja diska solido horiek. Eta behar bada momentu batean ja sartuko dugu edo izango dugu diska bat hor sartzeko, eta izan dugu abitu nahi duguna. Diska batean Windows, beste diska batean Linux, eta segun zein diska jartzen diogun baia horretan, funtzionatzen dugu. Eta barruko ordena diska behar bada ja beharrik ez. Eta harinagoak. Orduan, poliki ikusiko ditugu beste gauza batzuk, baina, Bueno, vale. Venga, orduan, egongo dugu hori, komentatu nuena, aplikazio eta web interesgarri batzuk, bale? Ni jarri ditut hor batzuk bakarri pizka bat hori ideia bat hartzeko, ideia bat emateko, baina ideia da, hori partekatzea baita ere, ezagutzen dugun esa pequeña joyita edo, guretzat joyita bat dena, erabiltzeko, lanerako edo aizirako, momentu batean, denbora emateko pizka bat edo. Nik hemen jarri ditut batzuk, behar bada ja guztiok ezagutuko dituzue, baina nire ustez eske benetan ezinbestekoa dira. Markadoreak eta sinkronizazioa, markadoreak izatea hor kromen, eta sinkronizaturik izatea ordenagailu guztietan, eske ezinbestekoa. Baldin banoa etxera, kontu honetan, badaukat markadore berdinak. Eta beti egongo dira sinkronizaturik. Nire txatezke ezinbestekoa gaur egun.
Google Drive file stream deskargatzea eta izatea aukera esploradorean, hori Google Drive unitatea izateko hor bertan eta kopia-pega egiteko, eske nik erabiltzen dut askotan. Drive-en sartu gabe, kudeatu artxiboak, eta OneDrive-ekin gertatzen da gauza bera, bale? Hor dago sinkronizaturik, lehen komentatu dugu. Baina, erabiltzen ez badugu, jazta. Eta OneDrive-ek gainera ematen du aukera bitu, kontu bat, baina gehiago izateko. Nik hemen daukat, ez ditut sinkronizaturik, baina badaukat, 3 kontu. Personala, nire korreo personalarekin egin nuena, eta hezkuntzako biak. Orduan, Drive-ek edo Google-ek bakarrik ematen du aukera kontu bat sinkronizatzeko, baina OneDrive-ek gehiago sinkronizatzeko. Hori, sinkronizazio hori izatea, bai Drive-arekin, bai OneDrive-arekin, eske nik erabiltzen dut askotan ez da sartu Drive-en ere. Keep komentatu du batzutan baita ere eta bada ezagutuko duzu, ezta? Baina Keep da, baita ere Google aplikazio bat, baina eske ematen duen aukera, bai, sinkronizazioa izateko baita ere ordenagailu guztietan, ezta? Zeo zer gorde, Google Keepen, antolatu alduzu, hori notatxoak, etiketa jarri eta ez dakizera eta antolatu nahi duzu moduan, ni telefonoarekin noanean, hori metroan edo hortik entretenitzen, labanoa irakurtzen eta gordetzen musika, programak, web kontrola, zine, bidaiak eta ez dakizen, hor gordetzen ditut, eta gero, aztertu lasaitasunez. Eta kolaboratzeko baita ere, erabili alda, badakizue, egin aldirela zerrendak, eta orduan hemen daukatatxo egindako adibide bat, ezta? Badaukate jendeak erabiltzen du erosketak egiteko. Esnea, ogia, ardoa, eta ez dakiz zer. Eta orduan zabaltzen baduzu, jazta, partekatzen duzu beste persona batekin zerrenda hau, bikotearekin, suposatu, eta nik erosten badut ogia, sakatzen dut, eta badakit ogia erosi dugula. Eta, noski hau da adibide bat erosketak egiteko, baina taldeko lana egiteko, zeo zer plangintza bat egiten badugu, talde batean, gauzak egiten diren neurrian, zoaz kentzen, eta jazta. Eta gainera gero, beti dago aukera, edozi momentutan, estenzioarekin nabigatzen ari zarenean, gordetzeko hori Google Keepen, estenzioa erabiliz, jazta, beste aukera bat da, primerakoa, bale? Nire ustez oso erabilgarria, bale? Eta Drive-en gorden berdin, hau dira estenzio, orain estenzioak, Keep estenzioa, bale? Drive-en gorde estenzioa, Drive-en gordetzeko zuzen testu bat, edo argazki bat, edo web orri oso bat. Google itzultzailea, baitari askotan erabili, sartzen ezenean ingelesez dagoen herrialde batean, Google itzultzailea, eta zuzen, txulpena eginda, nahiko ondo eginda, eta lortzeko noski, inolako arazorik gabe. Classroom erabiltzen badugu Classroomen gorde, horri bat gordetzeko momentu batean, beste estenzio bat da, estenzioak badakizu, ezta? Web Storen, hemen dituzue estekak, eta Classroomen gorde, zuzen, material moduan, web horri bat edo horrelakorik, ezta? Eta, web horriak, gero jarri dut pare bat, zeo zer jartxeagatik, ez dakit ezagutzen dituzue. Un screen, behar bada, hau jarri dut, pizka bat ikusten dudalako, joieta bat edo horrelako berezia, ezta? Eta da, bideo bat, gardera bihurtzea, bale? Jolastu aldugu bai lanerako, edo jolastu aldugu bai, momentu batean entretenitzeko edo etxean, gure etxean, edo gure bealabekin, edo horrelakoekin, horrelako montajeak egiteko, ezta? Ni igotzen naiz hemen izango dut bat. Bideo bat igotzen badut, zin izango da bera da proposa, ez dakita bertxerriarena. Ez dakita ondoa daukan. Igotzen badut bideo bat, kentzen dio ondoa, eta usten du gardera. Orduan gero, gordetzen dugu GIF moduan, eta noski, behitu, hemen, badauka, kenduta, bale?
kentzen du, gordetzen dugu GIF moduan, eta gero animazio horiek erabili ditugu, guk egiten ditugun aplikazioetan. Jarri alditugu aurkezpenetan, genialitan, horrelakoetan, Powtoon aplikazioetan, erabilgarria pizka bat jolasteko animazioekin, bideoekin eta horrelakoekin. Deskargatzen dugu GIF moduan eta jazta. Jarri du, momentu batean erabilgarria delako, eta ikusten dudanean, lehenengo aldiz esan nuen, jode, ondoak kendu, eta primeran egiten du, garbitzen ditu primeran ondoak, zaila iruditu zitzaidan, eta orduan, eta berezia horregatik jarri, bale? Eta gero, John Mail ez dakit ezagutzen duzuen, baina John Mail baita ere oso erabilgarria izan alda. Askotan egiten ditugu erregistroak horrietan, eskatzen digute erregistroa egiteko, eta beti ematen dugu kontu bera. Eta gero, ez dakitzen bat mezu jaso horretatik. John Mail da zerbitzu bat egiteko un korreo temporal, bale? Nik hemen asmatzen dut nahi dudan korreoa, jazta, eta egiten badiot check-in box, badaukator korreo temporal bat, bale? Eta momentu batean, jaso alditu mezuak, baitare, korreo temporal honetan. Baina korreo temporal hau erabili aldut, horri horietan logeatzeko, eta nik batzuetan erabiltzen dut. Logeatzen naiz horri horietan korreo honekin, zeo zer bidaltzen badute, bidaliko dute korreo horretara, konfirmazioa bidaltzen badidate bai konfirmatuko dut, baina gero ja, ahaztu, guztiz, ahaztu, bale? Eta ez dut erabiltzen nire betiko kontua. Hemen dago beste erabilera bat, adibidez, ez dakit hau esan behar, baina book widgets horretan, ez dakit gogoratzen duzuen book widgets, hori aplikazioak egiteko, ematen du doan hilabete bat, orduan kontu batekin logeate bat duzu hori hilabete baterako eta gero akabo. Erabiltzen badituzu kontu hauek, egin alduzu betirako. Hala, hilabete bat pasa beste kontu bat, hilabete bat pasa beste kontu bat, hilabete bat pasa beste kontu bat. Ez dakit horregatik esan nahi nuen ala ez, benetan ikustu dut hori hasi bera garela horrelako gauzak erosten edo, baina momentu batean beste leku batzuetan logeatzeko kontu desberdinekin, erabilgarria izan alda. Horregatik jarri du, batez ere logeatzen garenean horri batzuetan eta beti edo Google edo kontu bat. Eta gero denetari jaso eta kontu guzti horiek auskalo noren menpean edo noren kontrolan edo noren eskuan, ezta? Honekin egiten du horrelako korreo temporal bat eta erabilgarria, bale? Venga, zuek, badaukazue, baten bat edo, baten bat animatzen da, planteatzen, venga. Ni badakal bat. Venga, bale. Da altxorra, benetan, Aurkezten dizuet web horria? Venga, bai. Eski hori da, azken finean ikusten badugu hori, erabilgarria dela, batzuetan dira simpleak eta tontoak, eta ematen dute una vida del copón, bale? Orduan, Hau badaude Android eta iOS-en, eta sartu alzea bai web horrian. Ikusten da web horria, ez da? Bai. Izena du Radio Garden. Entonces, hemen, web horri honetan, dauzkazue munduko irrati guztiak. Bai. Con lo cual, edozein momentuan, nik hause gelan erabidot askotan. Bai. Ikusten badezu, geografia edo, bilatzen dugu irrati bat, eta entzuten dugu horko notiziak eta, bai? Bai. Hau, honekin nik entzuten dute irratia mobilean, be. Bai. Espainiako irratiak entzuten ditut. Eta eskolarako erabilgarria, hizkuntzak edo horrelako lantzeko. Oso web horri polita da. Primeran, ez bakarrik hizkuntzak. Momentu batean Hego Amerikakoak entzuna dituzu eta pizka bat konparatu eta pizka bat... Guztiak entzuten dira, Hemen en search jartzen badezue adibidez jazz, country, edo zeina, bilatzen du munduko jazza emoten duten irratiak eta, bai? Bai. Utsi esteka dokumentuan, erabiltzen ari garen dokumentuan betiko hori gidan edo. Utsi hori esteka behan. En Play Store eta App Store badaude. Eta da doainik. Utsi izena hori eta esteka dokumentuan. Eta bueno, primera, bitu. Ez que horrelakoak gaur egun bezkeda gau denetariko, benetan,
eta batzuk hori ezagutu ez, eta benetan erabilgarria. Venga, beste bate erabiltzen duzuena edo. Guk, Venga, a ber, partekatzen dute horria. bai, venga. Da, komikiak egiteko. Komikiak, Bai, venga, storyboard, ez dakit ezagutzen duzuen. Ezagutzen bai. duzuen? Bai, baina bera, aurkeztu gauza bategatik, venga. Vale, Gero komentatzeko du. vale. Da oso dago baumentzat eta asko gustatzen zaie. Orduan badago bi aukera, da doainik edo ordaintzen. Umeak adibidez behitu, ez sartzen dira, biniko dut, hasiko nahi, bale? Biniko dut hemen, storyboard. Conectarse, vale. Hemen, ni nago irakasle moduan. Bi aukera dezakezu, pero irakasle moduan edo ikasle edo irakasle. Irakasleak nik topatu dut oso pasaren astean. Eta irakasle egiten dut, irakasle klasean, daukazu aukera egatzeko doainik markatzea da gabe. Ez dela, hemen, hori da egin nuen frogak, ez da? Hemen daukazu, doaineko horrietan egin ditzakezu 3 edo 6 bineta, gehiagorik ez. Baina daukazu, astean, 5 bineta egiteko aukera. Orduan, 6 bineta egin nahi baduz, baino gehiago egin nahi baduz, jarraitu berri batean. Hemen daude binetak bazu, eta hemen agertzen dira eszenatokiak zuki pintzen duzu nahiago duzuna. Hori adibidez. Eta hemen klikatu alduzu eta aldatu alduzu kolorez eta guztia. Eta gero hemen daukazu karaktereak eta figurak, gero aldatzen dituzu itxura. Eta niri gustatzen zaidana da hori, adibidez, editar pose. Bai. Orduan, honekin aukera asko daukate. Hori, perfil, hori, atzetik ikusita, nola kokatu bai hankak, eta umei asko gustatzen zaie. Orduan gero, haiek bakarrik, denbora behar dute ikusteko adibidez klikatu horrela, etzanda, edo ezakit zer. Nahiko rigidak dira marrazkiak, baina nik uste dut aukera pilo dutela. Egin ditzakete bai diagoa edo txikiago. Eta gero, deskargatu aldut, hemen adibidez, zelda gehiago egin bat dute, egin nahi aldute hemen edo gehitu edo kendu. Eta gero, gorde behar dute beti, bestela galtzen da, eta gero hemen jarraitzeko edo bukatzeko. Doainek egiten bada, eta gero deskargatzen dute, egin dizakete edo PDF moduan, edo GIF, edo zekizer, baina markazleagoa. Baina gure gelan sartzen badute, oso ondo geratzen da. Eta adibidez, hemen, da horiek adibidez egituten, ez da, nola ikusten den, nola deskargatzen dutenean. Bale, adibidez, honek, ez da? Deskargatu du, hemen, agertzen da, PDF bezalan, agertzen da horri batean 6 binetak, eta gero bakoitza banan. Eta guk egin duguna izan da, erabili bi programa. Hori, eta gero Book Creator, zuk erakutsi zenuena. Bai. Orduan, eta Lifeo I Love PDF. Klikatzen baduzu hemen, eta hartzen baduzu PDF bezala, PDF horiek JPG bezala, aukeratuzu da pilo, hori handitzen edo txikitzen, eta oso ondo dago.
Bai, primeran dago. Ni begiratu nuenean komikiak egiteko, hori, formakuntza barruan, komikiak egiteko aplikazio bat, egon nintzen aztertzen hau, Piston, zoratu nintzen pizka bat zeuden beste bide aukera, kendu soinua, mesedez, Maren, zaratak egiten zurea. Eta zoratu egin nintzen pizka bat, bilatzen ari nintzen abertzeinek ematen zuen gehiago doan, Pistonek gutxiago ematen du, Piston oso primeran dago baita ere, baina oso gutxi ematen du doan. Honek ematen du gehiago ematen duela. Eta aukera pilo bat, hori bat, ez ere izaten duzuna, posearenak oso ondo dago. Orduan, berriro bueltatzen gara, horrelako programak doan eman aldute zeo zer, baina merezi du batzuetan ordaintzea. Etekeina ateratzen badiozu, planteamendua ordaintzeko, ala ez ordaintzekoa, nik uste du ja argi dago, aldatu behar dugula txipori, eta hasi behar gara gauzak ordaintzen, gainera horretarako daude baita ere bizitza bilatzen. Eta azkenean da zeo zer guri ematen digutena, eta ja txipori aldatu behar dugu guztiz. Barkatu, guk egin duguna bada, zaiatzeko ez ordaintzea ere, haiek doainik balan egin dute eta aukera pilo daukate balan egiteko doainik, eta gero irakasle berria egiten baduzu, badaukazu 14 egun doainik beba irakasle moduan egiteko. Orduan bakarrik bukatzen dutenean lana, osatzen duzu gela, doainik bebai da, baina lortzen duzu aukera hori ordaindu gabe. Bai, bale, aztertzeko. Eta bai, primeran dago, nik ikusi nuenean, ematen du, eta gainera noski, erakargarria ikasleentzat guztiz. Venga, beste baten bat? Ez dakit, tontakeri bat ezagutu nahi duzue? Bai. Falta dira 5 minutu klasea amaitzeko eta ez dakizu zer egin. Beitu, hemen badago web horri bat, partekatu. Droa Stigman. Bai, baiatzen ari nahi. Bai. Ez da, itxaron. A ber, ez daki zergatik, baina ez da gertzen. Itxaron, Baimendu, ez da... A ber... Pantalla osoa, leio bat da, ez da? Pantalla osoa. Bale. Aprobetxaten dut. Bueno, es que portatila oso astiro doa, eta, bueno, vale, ezin da partekatu pantalla. Baimena dituzu. Bueno, pues ez dakit. Hala, beste momento batean egingo dut. Esan zein den este. Da, Droa Stigman. Stigman? Droa Stigman. De dibujar, D-R-A-W. Vale. Droa Stigman. Drau, orduan. Dro, bueno, todo junto, elkarrekin. Jarriko dut elbidea txatan, a ver. Venga, vale. Itxatxe, vale. Vale, aurkitu dut. Venga, aurkeztuko dut nik, ia saiatzen garen, aurkeztu eta zua saltzen, vale? Bai. Venga. Venga, hor gaude, ezta? Bai, egin klik lehenengo episodio, lehenengo kapituluan edo. Venga. Bueno, hainbeste lan eta da tontakeri bat, Venga, bai, baina batzuetan... Eta orain Droa Stigman, o sea, Stigman es un dibujito eso de palitos. Pues burua, ese es Stigman, un hombrecito. Burua, gorputza, besoak eta hankak. Baina nola, hori da, gorputza, hankak, eta gero, pues besoak. Eta orain down, eginda.
Ordan esan aldiezu ikaslei ze gertatzen ari den. Ze gertatzen ari den? Eta orain agertzen da. A box! Eta muñekituak esaten du. Draw a key. No, can you draw a key in my hand? Pues, bueno, pues venga. Eta, bueno, badaude kapitulo batzuk desberdinak, ezta? Eta bera, pues, irekiko dut kutsa. Vale, vamos a jugar. Bueno, pues, vamos, gero, pues hori, eskatu aldiezu mehia saltzeko, ingelesa ematen baduzu, pues, claro, irakurtzeko eta egiteko, ia ulertzen dutez, eta, bueno, historiak dira, horrelako historia. Vale. Jarri baita ere estekabean, vale? Vale. Ez que, bitu, horrelako, ez dakit, esan duzu, tontokeria bat, bai, baina batzuetan, erabilgarria umeekin, eta batez ere, ez dakit, a ber, kuriosoa, ez da? Bai, asko gustatzen zai, Geratzen dira flipaus. Nik hortik behin ikusi nuen bat, ez dakite, a ber, joia gogoratzen dudan orain, azten zinen marrasten, eta berak esaten zizun zen marrasten ari zinen. Eta orduan, umentxat baita ere, esaten diozu, hasi marrasten kotxe bat. Eta azten da marrasten, eta momentu batean esaten du berak, ui, kotxe bat marrasten ari zara, eta ez dakizera, eta ateratzen du kotxe bat edo horrelako hori. Eta jentzat ere, nahiko erakargarria zen ikasleen txat. Venga, baten bat, ez zer gehiago? Eta gero nik ez dakit, baina ni orain egin dut ikastaro bat Bertarekin eta Susanarekin, eta nik ez nekien Driveko karpetaren ondoan jarri aldera ikono bat, emoji bat. Orain arte nik ez nekien, orduan haien parteko zuten gurekin elbide bat, jarriko dut txatan, eta hortik, itxatzi, kopiatzen duzu, edo zein emotikono, eta jartzen duzu Driveko karpetan. Bai, Eta imprimakietan. Hemen, partekatzen ari naiz, ezta? Bai, zazuk, cambiar nombre, ezta? Bai. Jartzen duzu aldatu izena. Eta gero ni jarri... Kolorea bai. Bai, baina behitu, ni jarri dut esteka, ezta? Ireki web horria. Eta hortik kopiatzen duzu edo zein emotikono, edo ikono, eta gero karpetaren ondoan jarri alduzu. Bai, badakit. Nik ez nekien hori. Ni adibidez ikasi egiten dela gutxi. Tontakeri bada, baina, bueno, geratzen da polita. Bale. Saiatu azaltzen nola egiten den, baina zuk ez dakite, nik erabiltzen dut emotikonoak adibidez, Classroomen erantzuten diozunean irakasleari bakarrik idatzi alduzu, ezta? Bueno, badago estensio bat, hortik daukaten, ez dakit non daukadan, jarkitzen dudanari. Badago estensio bat emotikonoak egiteko, eta orduan kopiatzen duzu gero, eta itxatxi, testu bezala. Bai, da kopiatu eta itxatxi. Bai, horrelako izango da, ez dakit hemen daukadan. Bai. Bai, eta hori adibidez majua da, esaten duzu, bueno, emotikonoa jarratzen dizkiot. Hau da ez erabiltzen dudan kontu bat bakarrik frogak egiteko, con las extensiones. Zuk mamen ere egin duzu ikastaro, ez da mamen egin duzu ikastaro, bai. Pasatuko dizuet hori, bale? Vale. Ez dakit, bueno, pasatuko dizuet historia, baina da, sakatzen duzu extensioan, aukeratzen dituzu ikonoak, kopiatu eta gero basoaz al testo del Classroom eta itxatxi. Eta orduan emotikonoak erabiltzen dituzu, bale? Erabilia diren lekuetan, momentu batean, bai jarri dituzu emotikonoak. Horregatik esaten nuen baitari hau egiteko, ikusteko gauza batzuk oso, ez dakit, bitxiak direnak, arraroak, baina erabilgarriak, bale? Venga, beste batek, bitu, joan animatzen, zabaldu ditut hori estensioak, eta baditut adibidez batzuk, badago bat, no buscar en Pinterest, niretzat, benetan, primerakoa. Ez dakiz ergeti, baina borrotu du Pinterest. Eta orduan esaten dut, bilatu, baina ez Pinteresten. Eta orduan ekiditzen du Pinterest. Eta horrelakoa, aldira batzuk erabilgarria direnak, ezta? Venga, beste baten bat. Ez. Venga, zeo bururatzen bazaizu, jarri hemen dokumentu honetan, bale? Gaurko dokumentuan, gaurko gidoian edo,
ba hor joan jartzen baita ere, bale? Bitu, batzu jarri dituzu ella, ba beste baten baldin badaukazue, eta hori ez bakarri lanerako, momentu batean baita ere aizirako, Ozean behin behar dugu baita ere despejatu pizka bat burua, eta ala, venga, naiz eta jolastu pizka bat, edo horrelako bat ikusi, berezia dena edo iribarre bat eragiten duena bintzat, bale? Importanteak dira. Venga, ba, laurden gutxiago dira, ba, venga, bestirik ez badaukazu, ba, ez dakit ja hemendik aurrera, espero du zer berria egotea amaitu baino, nia zer. Itziar. Utziko dut azkena, utziko dut elbidea horre txatan. Venga, vale. Leku horretan, igo egin alduzu argazki bat eta abotsa jarri. Bai. Zurreza. Vale, venga. Itziar, Kobak komentatu duzu daukazula behar da informazioa IKT planari buruz edo? Zer daukazula IKT planari buruz, ez? Ez dugu entzuten. Ematen du ez da entzuten, espera, esango dio. Ja, barkatu. Bai, venga. A ber, badakizue hori askotan komentatu dudala hori apirilaren 13an egin zen bilera bat departamentutik eta ez dakizen bat zuzendari. Eta asunto izan zen plan digitalizazio berri hori aurkezteko. Baina, klaro, gu ez dakit Barakaldo mailan behintzat ni jakinda inorez ginen egon konbidaturik. Eta aia geratu ziren plazaratzeko, ez dakit, hori egindako dokumentuan hasteko ja lanean horrekin. Ze atzo, eta bidali dizu, Jose, atzo heldu zitzaigun. Orduan hemen gauden hori heldu zaigu. Eta orduan da hori Euskal Hezkuntza Sistemako digitalizazio aurreratutako plana. Orduan, printzipio, suposatzen da 2021an hasten dela, eta amaitzen dela 2024an. Vale. Orduan hori da, 3 urte. Eta, bueno, momentuz hori, printzipioz da zirriborroa, utzi dute zabalik gu horretan lanean aritzeko, eta agertzen dira zeintzuk diren haien helburuak. Ez da nola hori irakasleentzako formakuntza egon behar dela, eta zer jakin behar dugun, ikasleen irtera profila, bai lehenengo hezkuntza, lehen hezkuntza DBH-en eta batxilergoan, eta gero gizarte mailan bebaizen nolako gauzak daukaten haiek hori pentsatuta zer egin behar den. Ez dakit, printzipio suposatzen da zuzendari guztio jaso dugula, bale? Atzo bertan arratsaldean, bale? Orduan da heldu berria. Nik zurekin konpartitu. Bale, pasatu bidaz, ezta? Bai, ikusi dut orain. Hori da, pasatu nizun atzo arratsaldean, hori jaso bezain laster, hori, pues, ez dakit, ni gero ipintzen dugun hemendik, edo ja zuzendarian eskola bakoitzak jaso duguna, ze ez dakit gero hemendik aurrera Jose zer gertatuko den, berritzegunen aldetik izango dugun formakuntza edo hori ja, horik ez dakit, Bai, gauza horiek, bueno, aztertuko dut pizka bat, pasatu bidea, aztertuko dut pizka bat, eta, bueno, ni superatzen dut hori komentatu dugu lehen. Kurso horrengo ikasturtera arte, bada ez dutela martxan jarriko. Ez dakit komentatu duzuen galdetegi bat pasatuko zaiela irakasle guztiei, orduan izan behar dira klaustro berriak, bestela, klaustro berri pasatu. Bueno, aztertuko dut eta ikusiko dugu, ia horrengo bilerarako, 2 aste barru biltzen bagara, bada izan aldaia azkena, bilduko gara eta ia zeo zer berri dagoen, eta zeo zer gehiago komentatu aldugun horri buruz, Nik lehen behar bada orain sartu zarete batzuk, eta ziren komentatu dut, entzundun dudan gauza bakarra da, irakasle batek esan da, behar bada aztertuko dutela, edo saiatuko direla, mailakatzen ikastetxeak, auskalo nola mailakatu, behar bada zare hezkuntzan baldin bazaude puntuak, ikate heldutasunaren arabera puntuak, edo horrelakorik, edo ikesta baratxu pasatzen badituzte horren, auskalo. Baina mailakatu eta maila horren arabera behar bada dirua. Edo, ez dakit, hori komentatu dit irakasle batek, berari komentatutako Gipuzkoako batzuek edo. Orduan hori da, entzun dudan gauza bakarra. Baina, hori bai, dirua dago, gero ikusi behar nola banatu edo nola erabili, bale? Venga, gehiagorik ez badago, hala, venga, joan ja azkenengo txampa edo, 2 aste edo 3 eta ja ekainean, eta primera, bale? Akabatzeko ja, bale? Venga,
ondo ibili, guztiok. Venga, vale, agur. Agur. Eskerrik asko. Venga, agur. Jose, bidaliko duzu mesedez grabaketa? Bai, bidaliko dut, vale, partekatuko dut, bai. Eskerrik asko. Partekatu.